Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaurko hontan Arellanora hurbildu gara. Nafarroako hegoalderantz joan ta Lizarratik kilometro gutxitara topatzen den herria dugu hau. Eta gutxi gorabehera 600 gutxi metrotara dago herria bera. Gaurko hontan herritarrak ezagutuko ditugu eta bertako kaleetan ere ibiliko gara. Herri txikia da, 150 biztanle inguru ditu, baina bizi-bizirik dagoena. Eta hori gaur zuek ikusi ahalko duzue. Beraz, ikusi nahi baduzue, zatozte gurekin. Aitziber Peralesekin gaude. Kaixo Aitziber, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, Aitziber, konta iguzu, zu Arellanon jaioa zara, bertan bizitzara edo ze harreman daukazu herriarekin? Ni Oreretakoa naiz, Gipuzkoakoa. Eta azkenian Arellanora etorri nintzen, ez dakit zamartuten nituen, ez dakit ez da urterik beten nituen. Ez dakit oso txiki nintzen, eta nire aitona amonak etxe bat erosi zuten hemen, justo hor. Eta hori azkenian udara guztietan, eta kuadrilla egin nuen hemen lagunekin eta guzti, eta astebururo honea etortzen naiz, Donostian ikaste dut. Eta orduan azkenian ezin naiz hemen egon betirako momentuz. Eta hori hori txikitatik etorri nintzen, eta orain arte, 24 urte ditu ala bain, honera etorri naiz. Herria berez txikia da, baina imaginatzen dut, astebururo eta udaro etortzeko gauz positiboak edo onak bereziak edukiko dituela, ezta? Bai. Azkenian honera etortzea hori lagunak egitea hemen, eta guzti, ez dakit, nola erakartze zaitu dela. Azkenian hauek ere, ez dakit, guztiz kontrakoa da, honako hemengo bizitza eta hangoa. Zertan nabaritzen duzu? Lasaitasun nabaria dau. Azkenian entzuten dien soinu bakarrak kanpaidorria dela, edo kotxea datozela, pero azkenian trafiko gutxi dagoela hemen, eta azkenian txoriak eta gabian kilkerrak entzutia, eta lasaitasun hori paregabea da. Hangoa ez da entzuten, ez da erdia ere. Aipatu duzu kuadrillatxoa egin zenutela, Bai. eta kuadrillatxoan herrian bertakoak zeundeten edo zu bezalako kasu asko daude herrian? Bai, kasu ugari. Bai, gehiengoak kanpokoak, herrikoak, azkenian bostna edo 6 pertsona daude, baina besteak dana kanpokoak. Eta aitona amonei galdetzerakoan zergatik Arellano, zer altzuten dizute edo zizuten? Lasaitasunaren gatik esan zidaten, ze azkenian zeuden erosteko etxe bat Holandetan edo Arellanon, ze ikusi zuten iragarki batean, eta esan zuten, igual lasaitasunaren gatik, igual hobeto herri txiki batean, eta azkenian txikia dela, eta hori azkenian danak ezagutzen gehala eta guzti, hobeto men. Ze zerbitzu ditu Arellanok? Ze taberna, denda topatu daitezkeen bertan? Arellanon bakarra, taberna bakarra dakagula, eta listot gero okina egunero igotzen diala, 3, bat ezakit 7 edo, bestea 9 eta bestea igual 10 igotzen dela, eta beti klaksona jotze dutela, eta jendia ateratzeko ogia erostea. Eta ondotik badaude zerbitzu gehiago herriak eskaintzen dituenak, edo udalak antolatzen ditu ekintza kulturala, kontzertuak, alakoak? Guk azkenian jaietan antolatzen ditula udaletxeak, baina gero urtean behin aurten ezin izan dugu egin, COVID-aren kasuarengatik, baina beti egiten dugu gazteguna, gazteria antolatzen dugula. Eta kontzertuak egiten dugu, eta azkenean egun oso bat igarotzen dugu, nolabait esan da, jende animatzeko eta festan.
kale jirakin, kontzertuak abian, goizean 11:00 aiten dugu. Osea, momentu guztian musika egotea. Eta ze datetan izaten dira hemengo jaiak eta gazte egunak? Ba, jaiak abuztuan izaten dira, pasaden astia, justo. Dia Lizarrako jaiak abuztuaren lehenengo astian, eta gero bigarrengo astian ostegunean hasten dira, 4 egun, iganderaino. Eta gero gazteguna egiten dugu normalian, negua etortzen denean, hori bai, urrian edo azaruan, azaruan baino beranduago ez, azkenian eguraldiarekin jolasten dugu. Eta hemen udak beroak, baina neguak hotzak dira, Bai, elurrakin, izotzakin, bai, kristonotza. Aitziber, zure lagunei esaten diezunean Nafarroara noa herri txiki batera ze esate izute, hazen bidia edo Estás loca, esate dute. Estás loca, esate dute, o sea, pero si no hay nada, ¿dónde vas? Le digo, joder, pues yo estoy a gusto, o sea, gustora nau, eta azkenian, kuadrilla mendaka dela, azkenian eske ez dakite, o sea, ni beti esate dut, yo, no sabéis lo que es hasta que lo tenéis, o sea. Eta hori gertatu zaizu zuri, eh? Bai. Eta hori, amonari ja esan dio, ya me puedes dejar la casa de herencia. Orduan, Aitziber, etorkizun batean, zure burua ikusten alduzu edo aukerari baldago Areianon bizitzeko? Ni bai. Datorren urtean amaituko dutela ikasten, tal badet, honea etorriko naizela bizitzea, eta azkenean hori saiatzea lana gertu aurkitzen, bai Lizarran, bai Logroñon Iruñan, eta azkenean hori mugitzeko ezintasuna bain badaiko, ez dakit oraindikan gidatzen, baina hori datorren urtean amaitzea ikasten eta honea bizitzea. Ederki Aitziber, plazer bat izan da zure historia jakitea eta pixka eta herriaren berri ematea. Mila esker eta bertze bat arte. Bai, beste bat arte, bai. Eskerrik asko zuei. Areianoko estudioan gaude, Urko Peralekin, kaixo Urko, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zuek? Arras ongi, konta iguzu, Areianora etorri gara eta errandi dute zuek gutxienez, hemen lanean zabiltzatela buru belarri, ez da? Bai, hemen daukagu sedea, ez, enpresaren sedea, baina bai, aurten tokatu zaigu urte zaila. Baina bai, Areianon gaude finkatuta eta oso gustora. Ze harreman daukazue bertako langileek Areianorekin? Ni daukat harremana zuzenean ama jaiozelako hemen, eta bizi izan zen hemen familiarekin, orduan amaren familia daukat Areianokoa. Baina, enpresan gauden hirurok bizi gara Lizarran. Orduan ingurukoak zarete? Bai, ingurukoak. Eta zergatik erabaki zenuten zuen lokala Areianon jartzea? Izan zen aukera sortatu zen ona etortzeko, osabak bazuen nabe hau, erabiltzen zuela nekazaritzarako eta hori, sortatu zen aukera hau eta etorri ginen pentsatu gabe. Lur izena duzuen enpresak, ez da? Soinu nola da? Soinu sistema. Egiten dugu hori kontzertuen sonorizazioa, argiztapena, ekipoak alokatu, grabaketak, ez dakit. Orain gaude, aurten nola erori diren kontzertu guztiak, movida honekin, montatu dugu hemen plato moduko bat, eta ari gara grabatzen zuzenekoak. Erran digute gainera, dagoeneko talde batzuk pasa direla hemendik eta oso pozik gelditu direla, ez? Bai. Oraindik gaude, proiektuari nola forma eman, ez? Osea, gaude pentsatzen talde kosteatzea grabaketa, edo beste aukera bat dela pizka bat zailago edo aurkitzea bezletza, ez? Eta hori, grabatu ahal izateko edonor etorri nahi duen guztiak grabatzeko.
Baina askotan babes hori lortzea ez da errexea izaten ez, eta gutxiago egoera dagoen bezala egonta. Bai, errexea ez da. Kostatzen ari zaigu nola bideratu ere hori, babesletza hori. Baina, bueno, ni uste denborarekin azkenean zerbait topatuko dugula, bai. Askotan aldaketa handiko gremioa izaten da, hau, eta oraindik eta gehiago. Baina, bueno, poliki-poliki joaten zarete moldatzen, hala ere, platoak adibidez kostu batzuk edukiko ditu eta horren atzean lan asko egonen da, ez da? Bai, orain tokatzen da, gehien bat egitea, pues hori, lana de balde esango genuke, ez? Osea, etortzen den mundu guztia, ez du oraintxe bertan, ez du kobratzen, ez? Eta horrela ateratzen dira azkenean aurrera ere proiektuak, ez? Hasiera batean, gero ja materiala daukasunean eta saldu alduzunean nolabait ez zure lana, horri igual agertuko dira etekinak, baina, bueno, momentuz etortzen da mundu guztia eta oso eskertuta gaude, etortzen den jendearea grabatzera, WeFilm eta momentuz hori ez dago etekinik eta etortzen dira sinisten dutelako, ez, proiektuan. Aipatu duzu zuzenekoak, grabatzen egoten direla WeFilm bezalako enpresak, ez da erreixe izango edo pixka berezi izango da, zen normalean zuzenekoak jendearekin grabatzen dira leku handietan eta orain bapatean lokaltxo batean, ez dira zuzenekoak. Aldatu da, pandemiarekin aldatu da, hori, gure gizartea, ez? Osea, gure harremanak, aldatu dira eta hori, gaude incertidumbre horrekin, aber nola amaituko den egoera, ez? Edo nola, amaitu edo nola jarraituko duen, bai, nola evoluzionatu edo nola... Hala ere, imaginatzen dut, hurrengo urtetarako eta itxeak zen dituzten kontratuak, udalekin, dena delakoak, joango zaretela, ez? Ikustenea hurrengo urtean posible den. Bai, gertatu da, historia honekin gauza bat dela instituzionalki, osea, nolabait, mantendu dira nola kontzertuak, osea, gu adibidez, urtarrila otsailean lotu genituen pare bat kontzertu Nafarroako gobernuarekin eta horiek mantendu dira. Baina, klaro, mugimendu alternatiboa edo gazte mugimendua edo ez dakit nola esan, ez? Mugimendu hori erori da erabat. Osea, erabat erori dira txosna guztiak, erabat erori dira jaierrikoiak, plazetan antolatzen ziren gazte kontzertua, gaztegunak, eta hori zen gehien bat gure lana zegoen sektore horretan. Eta ikusten dugu nola mugimendu alternatiboak izan duen sekulako erorketa, ez dakit nola esan, mobidanekin. Eta Nafarroako musikariak zuek haiekin kontaktu zuzena baituzue, nola ikusten dute etorkizuniko urte hilabeteak? Ni uste gu bezala. Ez dakit, itxaropena badago gauzak bueltatuko direla, baino pizka bat urduri, ez? Ea zenbat iraungo duen, ea bueltatuko diren kontzertuak plazetara, ea, ez? Horrelako galderak ni uste guztiok ditugula. Eta entzun dugu Urko, bertan herrian musika talde bat ere baduzuela, ez da? Bolbora izenekoa. Bai, hori da. Bolborarekin entzaiatzen dugu Areianon, gaude ondoko herriko jendeek osatzen duguna, ez? Bateron bat etortzen da pizka bat urrunago, baina... Bai, eta hasiera batean entzaiatzen genuen hemen udaletxean, baina, arazoak egon ziren zegoen leku askorik eta azkenean etorri ginen Bajerara eta hemen entzaiatzen dugu orain. Prestatzen ari gara ateratzen dugun 3. diska datorren urterako edo abesti berri egin gaude orain. Daramagu denboraldi bat jo gabe. Eta hori, Areianon ere daukagu txaranga.
Txaranga horre, bueno, orain dago pizka bat geldirik, Baina urte luzez martxan egon dena, ez da? hori da. Eta Bolbora aipatu duzula, ezagutzen ez duenarendako, ze estiloko musika da? Egiten dugu nola ska fusion moduko musika. Saiatzen gara fusionatzen ska eta reggaeren munduan, hori rock and rolla, funkia, son kubanoa, kubatarra. Ez dakit, tangoarekin ere saiatu gara, baina gure modura, ez? Pizka bat hori fusionatzen munduko beste hainbat estilo. Oso interesgarria eta jarriko dugu YouTubeen edo seguru hortzu daudetela eta eta entzuko dugu. euskera esabesten dugu. Jantzita du la rosa morea, ze polita den emakumea. Jantzita du la rosa morea, ze polita den. Eskuzaltasuna, goxotasuna, biozabaltasuna, zamortasuna. Emakume handi txiki txuri beltzen antute grinak iteko amets. Mundu osoan ez da hartzen duen tresna, bilaketzen duen eskago iragarri. Egeroko zirra da zure algara, menten dio bultzada gizarteari. Azken librea la rosa morea, zein polita duzun begirada, zein naturaltasunez izlada, aurrez aurre taupadaz taupada, prezaude azteko matxinada. Azken librea la rosa morea. Bitartean imaginatzen dut Arellano musika zetetzen segituko duzuela. Eta zuekin kontaktuan jartzeko ze aukera daude Urko? Deitu gaituzte telefonoz, interneten aurkitu ditzazkete, badaukagu Facebookeko perfila eta hor oso noiz behinka igotzen dugu, baina hor daude kontaktuak eta gero e-mail bidez ere, Facebook bidez edo, hori. Sare sozialak ditugu pizka bat. Eta ze izen bilatu behar da? Lur soinu sistema. Eta hemen gaude, hori, nahi duzuenerako. Lanerako prest, ez da? Lanerako prest, hori da. Mila esker, Urko, zuen lan erakusteagatik eta Arellanoren parte den enpresa hau erakusteagatik. Zuei, gerturatzeagatik, ona, txokonetara. Ederki eta animo hau nitzu hilabete gogorra hauetan. Mila esker zuei ere. Eta hemen dugu Inigo Altuna, zer moduz Inigo? Kaixo, ondo, ondo. Bueno, konta iguzu, zure solasa entzunda, Nafarra ez zara berez jaiotzez ez dela? Ez jaiotzez ez, baina, azkenen ja hemen 19 urte daramatzat etortzen asteburutan eta udaran. Eta ja aurreko urteko irailetik nago hemen finkatuta, nahiz eta egun asko pasa etxetik kanpo ez. Eta konta iguzu pixkat, nola bukatu duzu Arellanon bizitzen? Azkenen, nik nauzkenean hori hiru urte, orain 22 dauzkat. Nire aita iritsi zen herri hontara, gustatu zitzaion herria. Eta esan zuen, holako herri lasai batean etxe bat aurkitu zuen eta orduandik hemen. Eta ordutik asteburutan etortzeko ohitura zenuten eta udan? Orduan azkenean ere astean zehar gurasoak lana, anaia eta biok ikasketak, eta azkenen aprobetxatzen genuen asteburuak etorri, udara etorri, eta azkenen lasaitasun handia da ez, baina txikitan ateratzak kalera libre, kotxe gabe eta ordutegi gabe, eta pixka libre, polita, eta ondo, egia esan da oso ondo. Zuk ere herrian kuadrillatxoa egin zenuen eta zure txokoa? Azkenen hori, 3 urtetatik hemen, astebururo, udararo eta hola, azkenean juntatzen zera adineko jendearekin, eta zure egiten zu zure kuadrilla, zure lagunak, eta ordundikan orain arte juntatze gara beti. Eta ze momentutan erabakitzen zenuen hemen bizitzea ideia on bat izango zela edo aukera bat litzatekeela? Azkenen, egon naiz urte desente bidaiatzen astebururo, kanpora, Espainia osotik eta Europatik eta beti kanpo, eta orduan hainbeste denbora etxetik kanpo jendeak esate dizu, ze ondo, zaude urte osoa bidaiatzen, urte osoa kanpoan, polita da, baina azkenan ere behar dezu lasaitasuna, behar dezu
zure txokoa eta azkenen honek ematen dit kanpoan ez daukazun lasaitasun hori. Eta zertan ibili zara kanpoan alde batera eta bertzora? Azkenen txirrindularitza munduan nago sartuta eta azkenan hori dauzkegu lasterketa asko kanpoan, konpetizio asko kanpoan eta orduan gabiltza puntu batetik bestera. Baina urte hau pixka arraroa da denontzako eta orain dauzkegu lasterketa denak oso konpentsatuta eta oso batera denak eta orduan da geratu gabe hemen aste bat egitea hemen osorik ja opari bada, ze oso zaila izaten ari da bai. Imaginatzen dut ere bai, garrantzitsua izango zela zure kasuan herriak edukitzea lekua bizikletan ibiltzeko eta bide on batzuk, ezta? Bai, azkenean hemen daukazu hori, ez? Hiri batek ematen ez dizun lasaitasuna, bai trafiko aldetik eta gainera guraldiak asko laguntzen du hemen, hemen kostaldean baino guraldi hobea dago. Eta gainera gero dauzkezu hemen bai Urbasa, Lizarraga eta horrelako zonaldeak entrenatzeko oso politak eta oso lasaiak direnak. Eta lanean ere bertatik ibiltzen zara, inguruko herriren batean edo nola egiten duzu lan? Bai, azkenen gure lana geratu gabe izaten da, ez, gabiltza, baina bai xedeak dauzkagula Altsasun eta Iruñan, orduan etengabeari gara bidaiatzen. Eta gero ere bai lankideen artean bilerak egiten ditugu eta bat Tafaiakoa da, bestea Txarrikoa eta orduan beti juntatzen gara hemen inguruan bilerak egin eta gauzak antolatzeko. Txirrindulariaren bizitza esaten dutenez ez da bat ere erresa, ordu asko dedikatu behar zaizkio, baina gero agian ez du beste kirol batek daukaten oihartzuna, ez, edo... Bai, sakrifikatua da, ez, azkenean oso sakrifikatua da eta hainbeste urte eta gero orain ustean honek ere ematen dizu lasaitasun bat deskonektatzeko hainbeste urte eta gero. Nahiz eta hor jarraitzen duten sartuta beste modu batera bizitzeko modu bada. Eta orain herrian bizi zarela, pixkat herrian integratzen edo herriaren parte izaten saiatu zara bertako ekintzetan parte hartuz? Bai, nik uste nahiko integratuta nagola txiki-txikitatik, azkenan hainbeste denbora pasata hemen beste bat gehiago zera. Eta bai, adibidez gu daukagu gazte asanblada bat gure artean, non urtean zehar antolatzen ditugun hainbat ekintza. Guretzako garrantzitsuena edo gehien gustatzen zaiguna da gazte eguna, ze azkenen gure festa da. Eta hortaz aparte beti ere saiatzen gara egiten argazki txapelketa bat, non egutegi bat ateratzen dugun, edo antolatzen dugu pintxo lehiaketa bat, edo azkenen beti bilatzen ditugu gauza txikiak, edo adibidez aurreko urten egin genituen txarla batzuk, etorri zen jendea kanpotik txarla batzuk ematera eta holako gauzak. Gero azkenan ere beste elkarte batzuk daude, bai emakumeena eta kofradiak eta hola, eta orduan beti saiatzen dira gehien bat udaran astebururo edo bi astetik behin eukitza ekintzaren bat. Bai, hori da. Eta nola lortzen du horren herri txikiak hainbertze talde edo lantalde edukitzea? Azkenean nola ez dagoen gauza askorik herri honetan, ze taberna bakarra dago, ez dago horrela bilatu behar dezu moduren bat, herria ez hiltzen eta egotea mugimendua herrian. Eta orduan nik uste denen artean saiatzen gerala hori betetzen. Herri txikietan badaude bi tendentzia, ez bat herrietan gelditzekoa, asteburutan eta astetartez, eta bestea asteburuak iristen direnean agian herria handixagoko batera hurbiltzea, ez, ingurukoa. Zuen kasuan hori egiteko joera duzu edo herrian gelditzekoa? Normalean nola astean zehar danako edo ikasten edo lanean edo gabiltzan eta juntatzaia zailagoa den, normalean saiatzen gara asteburutan gelditzen hemen. Gelditzen hemen dena juntatu, bazkariak egin, afariak egin, eta udaran bai saiatzen gerala herri bateko festetara jun, beste lekutara jun eta horrelako gauzak, baina normalean tendentzia daukagu hemen gelditza asteburutan. Ze hori da denek egoteko momentua, ze astean zehar oso zaila izaten da jende asko juntatzea. Eta udan adibidez, beroa ari duenean bainua hartzeko hemen inguruan alduzu lekuren bat? Bai, igerilekoa daukagu ondoko herrian eta area juten gera normalean, baina bestela ere daukagu pantanoa jozen edo erreka eta beti bilatzen ditugu moduak beroari aurre egiteko. Eta Inigo, zuk etorkizunean zure burua bertan ikusten alduzu? Nik uste baietz, azkenean orain ez dakit hemendik urte batzutara non bukatuko deten eta orain azkenean hainbeste bidaiarekin eta hola zaila da, baina nik uste baietz, nik txokoa hemen aurkitu dutela. Plazer bat izan da Inigo zurekin mintzatzea eta bertso da tarte. Bai, hori da, eskerrik asko zuei, hona etortzeagatik eta herria erakustea munduari. Mila esker. Zuei.
Pablo Arrastiren etxera hurbildu gara. Kaixo, Pablo, zer moduz? Ba ongi, esan behar, beti. Bueno, Pablo, esan digute zuzarela herri hontan jaio zen azkeneko aurra, beraz, bertakoa zara, ezta? Bai, egia da. Alase, bai. Eta konta eguzu pixkat, asko aldatu alda herria azkeneko urte hauetan, nola, zura urtzarotik, nola ikusi duzu herria joan dela evoluzionatu eta aldatuz? Ba, goiti bera aldatu da dena, guztiz, dena aldatu da, gaztean nintzenean, nire alaba adinaren bezala, orain arte, guztiz aldatu da. Batez ere, zertan abaritzen duzu herriaren estrukturan, zerbitzuetan? Zerbitzua, ez dakit, ja dena Lizarran. Edozein gauza Lizarrara joan behar dugu, edo Iruñara. Eta antxinean, bueno, nire gazteko garaian, hemen dena zegoen arategia, zegoen denda gauza, zegoen denetarik, zen benetako herriko bizitza, eta orain da, ez dakit, hiria auzo bat, hiriaren auzo bat, baina urrunago, ez dakit. Horrela ikusten du, nire ustez. Beste batzuk ez. Badaukagu beste, ez dakit, gauza polita, baina, bueno, nik horrela ikusten dut. Orduan, zuk ikusi duzu galera bat egon dela, ezta? Zerbitzuen aldetik eta bizimoduaren aldetik ere bai, lehen bizitza gehiago egiten zen herrian gaur baino? Bai, alase. Ez dakit, nola saldu ez dakit, baina alase. Zuk herrian lanean gelditzea erabaki zenuen, ezta? Eta gainera ofizio nahiko berezi batekin. Bai, baina normalian ibili behar du kilometro pilo bat lan egiteko. Bai, batzutan Ultzamara joan behar dut, ez dakit, Valle de Hoyo, Olitera, edo kilometro pilo bat lan egiteko. Orduan hemen lan egiten dut, baina suertekin, baina normalian Kanpora joaten zara? Kanpora joan behar dut, bai. Eta konta eguzu pixkat, zertan datza zure ofizioak, zer egiten duzuzuk zehazki? Bueno, lanbide da, eraikuntza barruan dago, baina nire berezitasuna da argintza eta harriekin, beti. Normalian, hori restaurazion, Nafarroako gobernurako eta horrela, beste gauza gutxi dago, partikularentzako gutxi, oso gutxi. Hori ere aldatuz joan da azkeneko urteetan? Bai. 20 urtetik onera, partikular desagertu dira, ia. Lehen partikularrek zertarako deitzen zizuten edo zer eskatzen zizuten? Hori, antzineko etxea konpontzeko, armarriak ere bai, baina, ere bai iten du funeraria eta hori, ikusi duzue hori, daki nola zaten da, estelak, hori egiten dut, baina hori, antzinean duela 30 urte, hori, bere familieko etxea konpontzeko, berreskuratzeko eta hori beste egin nahi zuten eta orain berdin zaie, ez daki, jende gazteei berdin zaie eta duela 40 urte edo 30 urtean jendea preokupatuta zeuden eta orain berdin zaie. Orduan pixkat pasotismo moduko bat nabaritzen duzu inguruko etxeak zaintzerako orduan eta... Bai, alde batetik bai, beste aldetik ez, baina eta dago noski, baina bai, hori orokorrean ikusten du hori, bai.
herrian alare badituzue zenbait eraikin historiko eta ikusten da herri honek ere harriaren beharra izan duela, ez? Bere eraikuntzan eta etxeen instalazio horietan. Bai, hori. Eta nire abizenekin ere bai harriekin erlazionatuta dagoenez, harriekin geratu naiz, baina, bueno... Zure etxean batek bazeukan hortarako joera edo ohitura edo erran izan dizute? Ez da bat ere, ez. Ni hasi nintzen lan egiten eraikuntzan, baina, ez daki, ladriloekin, baina beti gustatzen zai gauza berezikoa edo benetakoa gauza, berriko gauza da eraikuntzarako harria, orduan horrela hasi nintzen. Eta harri jasotze da hilendako edo harririk egin alduzu sekula? Bai, berenarentzat egin nion harri bat eta pizkat erlazioa daukagu. Bai. Zu herrian jaio, herrian bizi, eta erabaki hori noiz eta nola hartu zenuen bertan gelditzekoa, edo zergatik? Ez nahi nuen hemen geratu. Ez zenuen nahi? Ez. Eta nola... Nahi nuen Iruñara bizitzera, bai. Ni gainera gaztea nintzenean oso mobidoa nintzen, oso juerga asko gustatzen zitzaidan eta hemen geratu zitzaidan... Txiki, bai. Baina azkenian jakin gabe hemen geratu naiz. Bizitzak ematen dizkizun buelta horietan... Bai, eta orain ja aldatzea zaila da. Baina gustatu litzaidake hori Iruñara bizitzera. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu Arellanoko herriaren bizitza? Momentu honetan ja edozein gauza. Gazteak gelditzeko gogoz ikusten dituzu? Bai, nera benetakoa dira, baina gehiegi, uste du gehiegi. Baina, ez dakit, bizitza oso arraroa, orain... Egoera honekin oraindik gehiago, ez? Dena, ez dakit, egiten zait, baina kriston desorientatuta nago, galduta nago orain. Alaba bere munduan daude, baina, eta gaztea, uste dut, baina oso arraroa ikusten dut momentu honetan, egoera honetan, bai. Eta kezka puntu bat ere imaginatzen dut, ezta? Hombre, bai, baina ez du balio, zertarako ez denez balio, bueno, baina bai, kezka pizkat, bai. Bueno, Pablo, plazer bat izan da zurekin mintzatzea, pixkat herriaren bertze realitate bat erakustea eta baita zure lanaz... Nire ikuspuntu, hori da, zure ikuspuntua ikustea. Igual ez eskorra naizela pizka, baina ez dakit, uste dut bai, baina... Interesgarria da hala ere, hango eta hemengo iritziak jasotzia. Bai, uste dut baietz. Mila esker, Pablo, eta bertze bat arte. Ez horregatik, noski, ez horregatik. Arellanoko elizara hurbildu gara eta Irune Martinez Egoinirekin topatu. Kaixo Irune, zer moduz? Kaixo, oso ondo esan beharko, nire herrian, oso herri polita dela eta primeran. Bueno, erran bezala zure herria da eta betidanik bizi izan duzara bertan edo noiz arte bizi izan duzara Arellanon? Bai, bueno, txikitatik hemen bizi izan nintzen, gero joan nintzen ikastetxe batera, hemen ez egoelako ikasteko moduan, joan nintzen Iruñara, eta magisteritza egin ondoren, bueno, ja banengoen euskara ikasten, eta bilatu genuen baserri bat, nire lagun batek eta biok, eta joan ginen Lazkaora. Lazkaoko Erziltxo baserrian egon ginen, eta baita ere gauean gau eskolan ikasten, eta gero baia hasi nintzen lanean.
hasiera batean Iruztunen, gero Iruñako udal ikastolan, baina ni nahi nuen Erriberara joatea, eta zoritxarrez Tuterako ikastola oraindik ez zegoen eraikita. Eta joan nintzen Bianara. Eta Bianan hor, ibili naiz, 37 urte lan egiten. Baina beti astebururo etortzen nintzen ona, herrira. Areianon euskera entzuna zenuen txikia zinela, edo Iruñara joaterakoan ezagutu zenuen hizkuntza bat izan zen, noiz izan zenuen kontakturi euskararekin batez ere? Bai, agian ikasten hasi nintzenean Iruñan edo ez dakit. Bueno, bazegoen ere jendea hemen, batzuk hori joaten zirela eta hitz egiten zuen jendea, eta bai. Eta poliki-poliki joan zinen alde batera, bertzora, baina beti herriarekin kontaktuan eta zure adineko jendea eta herrian bertan gelditu zen edo kanpora joan zen? Ez. Hona etortzen nintzen astebururo, eta kuadrilla bagenuen, ateratzen ginen hortik, hemengo gaztea ginenean hemengo jaiak eta udaletxearekin batera prestatzen, eta bueno, bai, ni beti oso gustora etorri naiz eta etortzen naiz Areianora. Asko aldatu alda Areiano zu txikia zinenetik orain arte? Bai, jende askoz gutxiago alde batetik dagoela, zen lehen bizi ginen, bueno, ni hemen bizi nintzenean 400 inguru biztanle edo zituen herria, gero joan nintzen berantz, orain 156 biztanle edo ditu bakarrik. Baina hori, gehien bat agian infrastruktura alde batetik hobeto, beste aldetik agian txarrago. Lehen baziren bi gela eskola, bata mutilena eta bestean eskena, nire garaian, nire haurtzaroan. Eta orain ez dago ezer. Hemengo aurra joaten dira Iruñara, Lizarrara, Lizarrako ikastolara edo Derezura eskoletara. Gero ere ziren arategiak, orain ez dago arategiri, baina etortzen da furgoneta bat, jendea joaten da Lizarrara erosketak egitera. Beste bizimodua badagoela, hori, kotxe asko daudela, jendea mugitzen da gehiago, ateratzen da herritik gehiago, gero kaleak daude politago, eliza ere konponduta, beste horren beste etxe ere zaharrak zirela orain berrituak, eta Orduan bere irabazi eta galduak eduki ditu Areianok, baina gaur egun gazte dexente ikusten da kaletik barrena, ez da? Bai. Gazte jendea badagoela eta zorionez. Pozik zaudete horrekin, ez da? Bai. Bueno, gaur kontan Irune, zu izango zara bisita gidatua egiten digun pertsona, eta nondik hasiko gara Areiano herria ezagutzen? Agian, aukeratu dut eliza, zen dago oso altua eta nendik ikusten da ikusgarri, oso ondo zaila, ez? Herria, ikusten da baseliza, ikusten da ere talaia bat dugula hor, jauregia, dena ikusten delako, baina bera ere, eliza, altxorra bat gure herriko altxor bat dela. Bi altxor ditugu herrian, alde batetik Erromatarren museoa, baina orain itxita dagoela eta ez dago herri bertan, hemen 6 kilometrora dagoela, eta beste alde erditik eliza. Eliza dago barruti dena margotua, eta Nafarro osoan uste dut bakarra dela, horrela dagoela. Badago horrela Ziguentzako katedrala uste dut. Gurea txikiagoa da, oso txikia, eta ez da, baina guretzako polita. Sartuko gara eta ikusiko dugu. Nahi duzuenean. Guazen ba. Venga. Irune Eliza kanpoan elkartu gara eta orain Eliza barruan gaude. Gainera Eliza ez da edonolakoa, ez da? Ez. Da, esaten duten bezala, Nafarroan
horrelako margo zaharrak bakarra dagoela. Bueno, Eliza esan behar dela, hasiera batean izan zen erromanikoa, horti daude pilar batzuk, zutabe batzuk, baina oso gutxi gelditzen dela, gero erreforma asko izan ditu. Eta gehien, margoak ere, gehien bada gotikoa. Gotiko, bai. Eta margoak, Eliza zegoen dena estalita, zuriz uste dut margotuta. Eta hasi ziren obretan, margotzeko zegoen itxusia eta zaharra, eta ikusi zituzten margoak barrutik zegoela, edo azpitik zegoela margotuta, ez? Eta atera dituzte, lehenengo edo zaharrenak daude aldare ondoren, eta dira 1363 gutxi gora bera urteak, hau da 14. Mendea. Gero atera dituzte besteak ziren 16. mendekoa, hemen ikusten dena da friso bat dagoela, hori, pitxarrarekin eta bere ondoren daudela dragoi batzuk, gero ikusiko duzu hobeto agian, eta pertsonai bat hegolduna. Eta errepikatzen da Eliza guztietatik. Gero dago ere Magnificat. Magnificat ere idatzita latinez ingurutik. Margoetatik esan behar dela, badagoela hor San Cristobal bat, oso berezia, 3 metrotik gora neurtzen duena, hor dago pasatzen Jesus aurra ibai batetik, badaude ere arrain batzuk, peregrino batzuk, kalaberak, eta oso interesgarria da. Ikusten dugu, teilatura begiratuz gero ere, Nafarroako ikurra ere bertan dagoela, ez da? Hori berria da edo bertan zegoen? Ez, bertan zegoen. Hori horrela zegoen, bai. Eta gero dago ikusten duzuenez dena ere margotuta. Hau da gotiko estiloa, eta, badaude gero figura asko, badaude figura batzuk, hori, pertsonen buruak, edo elemento loreak, edo ostoak, edo horrelako. Gero, beranduago, egin zuten 18. mendea, 17-18, hau aldarea, eta baita ere koroan dagoena aulkiak eta organoa. Dorrea da geroago, hori uste dut 18. mendean, bai. Esan behar dut ere margoak direla Zegamako Diego. Etorri zela uste du Gipuzkoatik eta egon zela bizitzen Arronizen. Eta hemen egon zen egiten margo guzti hauek. Gero Dorrea hasi zen egiten Francisco Sarasua, baina, Dorrea gainean ditu 3 gorputza, 3, hemendik ez da ikusten, baina, bai, seguro irudiren batean agertuko dela, 3 gorputza, eta bera hil zen, ez dakit egiten istripuz, edo gaixori jarri zelako, ez dakigu ondo, baina hil zen. Eta orduan jarraitu zuen bere emaztea zela Catalina Zumeta. Eliza hau, erromanen santuaren izenean dagoela, bere omenez, hor erdian dagoena, aldare erdian, baina hemen ere badagoela San Beremundo kutsatila, hor aldarean. San Beremundo izan zen idatzeko abadea, oso famatua, eta gu Bilatortarekin konpartitzen dugu santua, eta 5 urtean behin, 5 urte egoten da hemen, eta hurrengo 5 urtea Bilatuertan. Badugula ere hortze bere aldarea, eta hor dago Beremundo.
beharra dagoela ere, San Bedemundoren kutsatila, hau ez da zaharrena. Zaharrena eta dago dikastelun. Eta hori da politena. Hau dago hemen, hori partekatzen dugula Biriatuertarekin. Eta dikastilun ere dagoela Iratxe Ama Birjina. Monasteriotik gerra batean ekarri zuten dena aldare guztia dikastillora eta gero hor gelditu zen. Baina hori hemen dugula urna hori, gero badagoela ere beste berri bat dagoela Iratzen uste dut eta santua. Elizan egon gara, ikusi ditugu inguruko paisaiak eta orain nora ekarri gaituzu? Gure herriko dorre zaharrera. Hau talaia badela, beraz lauki zuzen bat daukala azpian, prisma bada. Ireki zuten 1100 urtean, gutxi gora bera. Horrelakoa Artasonan daudela, normalean egoten ziren harresiekin, baina hau dago bakarra. Esaten duten bezala, bazegoela pasabide bat, dorretik ara jauregira eta elizara. Baina, ez dakigu ziur badagoela edo ez. Oso sartuta zegoela eta 2004an berritu zuten. Ikusten duzuen orain bezala. Eta hortik, igo daiteke gora, eta goitik ikusten da iparraldean Jurramendi, hegoaldean Erriberako horrenbeste herriak, baita ere Monkaio, eta Errioxako horrenbeste ere Mendizka. Berez, gerrarako edo behatzeko gehiago erabili zen? Printzipioz gerrarako badirudi, zenbat ditu ere horrelako zulotxoak, baina esaten duten bezala gehiago begiratzeko zirela, zeren hori hortik ikusten da dena. Ederki, Irune, honekin amaiera ematen diogu gaurko bisitari, plazer bat izan da zurekin mintzatzea, eta joango gara azkeneko tragutxoa elkarrekin hartzera, ez da? Bai, noski baiez, eta eskerra zuei hori nire herrira edo gure herrira etortzeagatik eta horren beste lan egiteagatik. Eskerrik asko bertze bat arte. Eskerrik jauniz. Herrian barrena ibili gara eta orain Patxi Oteizaren ardotegira hurbildu gara, zer moduz, Patxi? Ondo zen behar, bai. Konta iguzu, Patxi, hau zure familiaren ondarea da, eta zure familia ontatik bizi zen, ardogintzatik bizi zen? Egiten zuten, baina orain dela nik ez dut ezagutzen, hemen ardoa egiten, nik ez dut ezagutu. Eta nik dauzkat urte pila bat, 66 urte dauzkat, eta nik ez dut hemen etxean ardoa egiten. Baina lehen bai, hemen egiten zuten ardoa. Hor zegoen kupela handi bat, eta beste aldetik zegoen zementoz kuboak. Eta ni jaio nintzen 1940 Tamalurean, baina dekada horretan nik uste dut egin zuten herriko bodega kooperatiba. Eta ardoa ez zuten etxean egiten, baizik kooperatiban. Orduan hasiera batean esan daiteke etxeetako kontua zela eta etxean egiten zela haien ardo propioa, baina gero elkartuz lortu zuten gastuak imaginatzen dut murriztea, ez da? Hori da. Baina, hemen herrian horrelako edo, badago, benestei edo 7 bodega, baina denok, mahartzak eramaten zuten kooperatiba. Eta orain ez dago
bodegak, bodega badaude, baina ez da... Ez daude funtzionamenduan. Hori da. Eta bodega kooperatiba ere ez dago. Hori da, Itxi zen? Itxi zen, eta gainera ja desagertu zen. Erosi zuen butir bat eta edifikatzeko, desagertu zuen. Proiektu baten parte da... Eta Patxi, gaur egun espazio zoragarri hau udako batez ere, fresko egoten baita hemen. Bai, baina udan eta neguan ere bai, Beti dago temperatura berdina? Hori da, onena, nik uste dut onena. Temperatura mantentzen duena, bodega. Orduan, ez dakit, udan edo neguan 2 gradu gutxi gora bera, eta neguan zatzen duenean, esatzen dute, beroa egoten da. Eta udan, zatzen direnean, esaten du, osteaz, freskoa, segondo egoten da, horregatik, eta hori da onena, ardoarekin hori da onena, temperatura mantentzea, ez da, orduan, ederki. Horrean erran daiteke hemen afaritxo batzuk herritarrekin eta egingo dituzuela, ez da? Bai, horregatik erabiltzen dugu hori bodega, bai. Eske, hau zen, orain dela, berrogei urte, zen el cuarto de los trastos. Hemen konportak edo hemen utzi genituen. Eta nire linguzu bat eta biok esan genuen, zergaitik ez dakit, garbitu eta kitu, ez da, eta, garbitu genuen, kendu genituen trasto denak, eta horrelakoa gelditu zen, eta, ederki. Eta batzuk esaten zuten, hemen, ez dakit, fogon bat egin behar duzu, eta fogonen bodega batean, zertarako. Bodega da, ardoa mantentzeko edo gortzeko, ez da azua egiteko, ez da. Eta horrela gelditu zen, eta, nahiko. Baina, hemendik pasatu da, jende pila bat, ez da, Pablo? Pila bat. Eta, gustora. Orduan, erran daiteke hau ere badela herriaren parte garrantzitsu bat edo leku berezi bat, ez da? Nik uste dut bai ez, Arellanon, jende guztiak ezagutzen du bodega, bai, denak, bai. Eta, ratoz, une... Politak, pasatu dugu, bai. Ederki Patxi, honekin agurtuko zaitugu, mila esker zure etxera ekartzeagatik eta zure ardotegia erakusteagatik. Posik nik. Eta beste batean etorriko gara mio lasaiago, ardotxu batzuk hartu eta lasai egotera. Nahi duzunean etorri, baina ardoa edateko, eta galderak egiteko, bale? Osongi, hitz hartzen dizugu eta mila esker bertu da tarte Patxi. Zuei, Aio. Eta honekin bukaera ematen diogu gaurko programari. Gaur kontan, Arellano ezagutzeko aukera ezin hobea eduki dugu. Horretarako herritarrekin mintzatu gara eta bertako kale eta txokoak ere ikusi ditugu. Espero dugu zuei guri bezain bertze gustatu izana. Eta badakizue, herria hobeki ezagutu nahi baduzue, ez duzue etorri bertzerik. Bitartean zoriontsu izan eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.